Espera, que no se escucha. Ahora. Ongi etorri jaun Andro! Maketo dekadentzia bukatu inda! Bai, beti txalo egiten dugu. Bai, eskutsatzen da, bai. Ongi etorri! Eskutsatu. Eta euskal zaindia, Bueltan gauz berriz ere bukatu da Maketo dekadentzia. Bueno, a ver, no irteten den gorko saioa. Zeratu dekadentzia, zerretatu zen. Joder, porque denboraldi hau potentak izan. Izan ditu garazoak, bai. Osa, lehenengo kapituloa izan zen... Un bot. ZZZ. Un bot. Oh, mira. Hello, sorry for bothering you. I want to offer promotion of your channel. Viewers, followers, views, chatbots. Bueno, más. Para que le baneo. Botardo. Mira, se famatu a Garen que entran hasta bots. Sponsor. Kolaboa, bai. Baina, bueno, hori, lehenengo kapituloa atera zen un poco potxillo. Bigarrenean zer egin genuen. Gogorra izan zen. Batezen izan Santageda. Ez, Maketo, claro, es que nahi genuen bueltatu Maketo... Mendira joan ginen, no? Aia da, nahi genuen bueltatu Maketo irrati, oza, segarren denboraldi hasi nahi genuen Maketo Santagederrekin, baina gela reservatu zuten ez beste batzuek, ezin izan genuen egin, boikot egiten digute, Bai. Gara tan exitosos, boikot egiten digutela. Gero igo genuen konpentsatzeko blog bat, de Maketo Pagasarri, eta gero urrengo blogak, Maketok izan ziren be, potxioz, aurreko astekoa izan zen literalmente hauek biak jolazten. Pokemonen hori? Ez dakit, joku batera, nola zen, Elaboration, nola zen? No, el crafting. Crafting, ez dakit. Eta izan zen ordu terdi aiendeak jolazten, kamerari bade. Eta Martín egiten un monólogo. Ostras, ez dut ikusi. Son durísimo, o sea, ez da igota gure kanalera, porque izan zen nahiko poten. Bueno, baina batzak gari guti onartzea. Ondo dago esatea, bueno, hau igualez. Bai, filtroa, bai. Eta bueno, pues bueltan gauz. Eta horrengoan setup berri batekin, Ojo! Txalo egin behar da. Upgrade berria. Claro, nire hilarekin kombinatu. Claro, es que pentsatu Total, gombidatu berria. Nire egun Laraña da bere kolorea. Ja, baina larina hau ez. Urrengo asterako sofak aldatu barko ditugu gure konbidatu berriarekin kombinatzeko. Bai? Te imagin? Egin alda? A ver, hau ez dugu ordaindu, por si acaso. Agertu da hemen. Agertu da bat, arizoterri ginen pasan astean eta jasogon hemen jarrita, ez da gure movida, guk ez dugu dirurik sartu hemen. Baina, bueno, bueltan gauz, berriz ere hemen, gaurkoan konbidatu berezi batekin. Hirugarren aldia hemen, miren. Arkakuso baino gehiago? Uste dute zetz, Arkakuso zenbat alditan egon da, agian 4 aldiz. Puede ser, bai. Ia, irabaztear zauz. Irabaztear. Txalo barko dut oraindik beste plantoi pare bat edo. Baina, bueno, eta gorkoan be joan edugu. Bai, kaixo. Isirik nago, egia esan da. Bai. Ja, pero egon zara nahiko, bueno, denboraldi... Nahiko lanpetuta nago. Denboraldi honetan egon zara... Soilik lehun egunean, eta nengoen... Egia da lehenengo egunean. Zeta, porque es que nengoen super nekatuta. Ja, egia da. Bai, nekatuta nago. Bueno, eta kaixo guztiei, jefe Gumpan, Arratsaldeon, Spiderman derbe, eta el Patxi. Arratsaldeon be, el Patxirik. Patxi? Patxi bai, adierazpen grafikoko irakatzen. Patxi López lehendakaria, bai. Patxi posi genuen. Patxi López. Bai, hori ere. No, Patxi askotan da zazpikaldetatik. Bai. No, baina Patxi da... Es que duela bi Maketo egin genuen como Maketo memegintzako movida bat, eta dau euskal youtuber bat, ditzen da, el Patxi saspi. Eta egotzen ditu, pues, bideo... Euskaraz. Bai, euskaraz direna. Gonbidatu aldu? Pues gonbidatu aldu, bueno, ez daki nongoa den. Bat, ekarriko dugu. Bueno, hau itxegin bar da. Zagan izatera, bueno, ez dakit ondo, eske katarra dauk. Gero, horreiz pentsatzen ASMR, etxan. Eske konturatzen naiz, baina nik, nimokoak kentzen ditut oso deskargamenka, en plan, sartzen dut, batzen barra sonosatik eta ateratzen ditut. Bueno. Ez egiten, bueno, nik bai. Eta askotan, egitu digo, mierda, behiratzut inguruan, ez da baino eski ikusi ez. Eta kontatu nahi zuen, podcast batetan igual ez dut
Gaina, zuzenean Orduan dago, egon behar osea. Egon behar naiz konzentratuta, osea, aitortzea oso bada eta ez da zuzenean egitea. Bueno, urbide dezakezu sudurra mikrora. Ekarri dut katarrokita. Eta karameloak, no ez du karamelo bat hau txerako. Gorainez. Ez ondo garatzen du. Si eso gerorako. Vale, Beñat? Eso es verdad. Ai! Bueno, eta... Ui, zer egin dut? Chat superpuesto. Oh, no. Uy, coño, miren a Gurmeave. Ah, bueno, hasi barko gara, no? Bai. Gainera, gero arratsaldean zita bat daukagu. Bueno, zuek ez. Haiek. Guk. Jogo garrerako ikustera Kung Fu Panda 4! Kung Fu Panda 4. Beste pelikula daude, ez dugu garatzen. Bai, Kung Fu Panda bat, bi, hiru, eta gero hau telesaia Kung Fu Panda, la leyenda de Po... Tio, klasiko. Osa, txikitan, zer ikusten zenuten. Osa, txikitan, Nik Avatar azken aire maixua. duela gutxi bukatu nuela telesaia ikusten. Irten da, Hola! irten da... Netflixen, Nik ez dut ikusi. eta euskaraz dago itzulita. De hecho, Spidermander, zaten dagoena, pertsonai bat bikoizten du. Hori da dobladorea dena? Bai, Ai, que majo. Nor? ez dakit. Hor dago? Bai. Galtu dizu. Spidermander esan. Aparece. Erantzuna! No, baina pertsonai txiki bat bikoizten du. Eta adibidez parte... Ai, igual hazen gizona, bakizu zein den? Gizona? Hazen Zagoen tipo Ah, bat azaltzen zuena, denbora Hostia, guzti eta qué gertzen buena. zen leku guztietan, Baina uste baina dut ez dela lapurtzen gertzen, ez zioten da? Bueno, baina karritoa. bakarrik lehenengo kapitulu ikusi du. Mira, hemen. G. Lotinantea, un panoli. Gilotinantea? Bai, Hori nor da? ez dakit. Gilotinantea. Agian, ostia, asko idatzi dute. Auto da bideo matak, ni bai, Kung Fu Panda da zineman lehen aldiz ikusi nuen filmea. Zizatzen zuen lehenengo filma ikusi zuela Zineman? Nire uste gobatzen dudala. Ni ez. Todo ikusi nuela Alvin y las ardillas, bat, por ejemplo, uste dut. Es que- Epiquísimo, me encantó. Epiquísimo. Nik ez dakit zein, baina gogoratzen dut ikusi nuela Kika super sorgina. Zela, en plan, pertsonekin. Osa, ezen animaziozko pelikula. Eta gogoratzen dut, nire aizpak eta biok negarra egin nuela beldurrez. En plan, kobardes. Baina, bueno, baik nire ze pelikulak ematen zion beldurra txikitan. Atentos, A ver. Pirritx eta porrotx ilargiaren sekretua. Ez dakit ezagutzen Baina duzuen, txikitan pirritx eta porrotx ikusten zenuen. daude pelikulak. Baina txikitan ez zenuen txirrimirro eta txibriton Animazioa? ikusten. Ez, nik ezkerra bertzaleko payasoekin elikatu dute nire umezaroa. Baina txikitan, kaske, nik telebistan ikusten dituen ETV baten. Guri uste dut ordenagailuan jartzen zaizkigutela. Baina, bai, bueno, pelikulak daude, Pirritx eta porrotxenak, oso, por cierto, oso polita dira, dauzkate kanta askotan. Baina, Eta- haiek antzestua edo Bai, animaziozkoa? ez, pelikula agertzen dira Pirritx eta porrotx, gero beti agertzen da ume pilo bat, eta... Bai, piratena dago- pertsonaje. Piratena oso guai dago. Dago ilargiaren sekretua, dago... Batez ere piratena eta hori gogoratzen ditut, bazegoen beste ere bat bai. Bueno, ilargiaren sekretuan gaiztoak nahi zuen ilargia lapurtu, eta botila batetan gorde, berarentzat. Ai, Eta Ez nire da- aizpak eta biok oso txarto pasatzen Ez da genuen horrekin, en Grumi plan... villano favoritoren argumentua. a ver. Bai, oza, gertatzen da literalmente hori pelikulan. Plagio? Osa, Pirritx Grumi... eta porrotxenan ikustu zarragoa dela, Bai, helburuizkoa da. Osa, lehenengo película de los Minions, Grumi villano favorito, literalmente helburua edo gururen helburua da ilargia lapurtzea. Osea, plagiatu dute ilargiaren sekretua. Hori gertatu, ez dakit orain zait etortzen, baina badakit bazagoela bai beste ezo zer euskeraskoan nik eta ikusi duena gero beste ezo zer esan dut, hau, euskerasko zerbait plagiatu. Pirritx eta porrotx telebistan ematen zuten? Esango nuke baietz, baina ez nago seguru. Osea, haiek zuzkaten espektakuloak, eta espektakuloak bai... Suposatu, telebista, ez dakit. Segia da EITB-ekin ez dakit zer harreman izan duten. Txirrimirra eta txerebiton 100%. Bai, nik hori bertan ematen ikusten zuten esanik dituelako. ikusi izan ditut askotan, Pirritx eta porrotx... Ez dakit. Osea, a ber, bueno, badakizu deitzen zitzaiela los payasos de la ETA, Osea, esan nahi dut. Ja, Pirritx eta... Karga politiko handia daukate, supuestamente gero
oso gauza simpletaz eta hitz egiten dutela, eta hori baina, bueno. Zakite gira esan bere ematen zituzten. De hecho, salala Riki ingelesez, takoloi kopiatu zioten. Nik telebistan txirri mirri eta kursalera etortzen zirenean pirritx eta porrotx. Kursalera, bale. Kursalera, jo que... kursalera, bale. Jo, ni adibidez txikita nintzen fan amorratu de txirri mirri eta txibiriton. Nik ez dut gogoratzen, baina nire gurasoek eta amamak beti gogoratzen didate txikitan nintzela, en plan crazy child, de txirri mirri eta txibiriton. Kaletik, hasten nintzela oiuka. Altxafelite, txulala, Eta txikitan irteten nintzela beti zapi batekin kalera. En plan, zapi zurion. Ez, porque Altxa Felipe gero be kantatzen zelako en plan zapi batekin bueltak emanez. Niri ez ziaten, gutxiago, gogoratzen dut gutxiago gustatzen zaizkidala. Hauek, pertxe eta porrotxo baina. Zen superepiko. Bira, niri beldur ematen zidana zen txirri mirri eta txibiriton zegoen gaizto bat. Zera, como, literalmente el hombre de negro. Osa, zen beltzez joaten zen gizon bat. Eta beti zen, maltsurra da, tornoseke tal. Eta joaten zen, beti sartzerakoan, estenatokian, sartzen zen goiko aldetik, eta grada guztietatik pasatzen zen umeak ikaratuz. Eta orduan niri nukan traumita, mutilarrekin. Duela gutxi, egon naiz pertxe eta porrotx ikusten. Nire izpa, nire ama eta garbanekin. Eta... ez goaz detailerik enatera. Eta gogoratzen dut, gaizto orain daukate espektakulo bat dana mundua zaintzari buruz, natura, ez dakit zer, lehenengo doaz hiperpolora eta orduan hartz polarra kontatzen die zelan lurrari den urtzen eta bere etxeari diren suntxitzen, gero doaz ez dakit Amazonian eta ez dakit zer. Gaiztoetako bat da... hiperpolora diguztu gaiztoa dela frakina egiten duena edo lan. Osa, da dana, klaro, superpolitizatua eta super... trasfondoarekin nahiz eta oso simple esplikatu behar duzu numeentzat. Eta adibidez, itxasoan gaiztoetakoa da submarino bat. Titaniceko moduko. Eta jartzen da tipat, mozorrotuta, submarino. Eta jartzen dut, eta versionatu dute Yellow Submarine. Eta euskeraz kantatzen, zakitzen azan baina rollo. La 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 la. Ez que nahiz gogoratzen baina oso bergarria zen kan. Submarinoria. Bueno, submarinoa da... Lehena suntxitu, olako goza. En plan... Eta gogoratzen dut, garbanek txartu pasatu zuen gaiztoekin. Eta gaiztoak dira super... Osa, ez dituzte oso gaizto itxura... Osa, haien itxura ez da oso gaiztoarena, umeak ez beldurtzeko. Osa, esan edo submarinoa, zijoa zain tipu bat, uretako betaurrekoekin, tipa bat uste zela, urpekontzi bat jantzita, eta aletekin. Esan edut oso txungoa esan edo beste gaizto bat zen, lurra zulatzen zuen bat en plan Biteko penguin, como do. Literal, estetika hori. Total! Penguin total. Tal cual, kasko batekin, hola betaurreko oso deigarriak, eta... Gainera kuriosoa zen, gaiztoak joaten ziren estilo Matrix. Osa, de repente, haiek, pertxe eta porrotxek erantzun moduan egiten zieten gaiztoei, edo haien erasoei, ez dakit nahiz gogoratzen zelatzen zehazki. Eta gaztoei telefonoa jotzen ziren. Osa, de repente entzuten zen haien telefonoa joka. Eta hartzen zuten eta entzuten zen, txuga. Eta gero, joan desagertu moduan egiten ziren. Por cierto, Matrixena bai egiten dutela, nik enuen gogoratzen. Bideoklipa estoparena acelera un poco más, zan ditzen da. Gramo, izan ditzen da kanta hori. Gramo. Es que es nahi... Bai, Estopa zutazko. zaizu bideoklipa acelera un poco más, Bueno, bukaeran sin más hartzen da. Matrixeko telefonoa bai, eta errepente hartzen dute eta desagertzen. Txorrada. Gaur ikusi dut Matrix. Matrix, bat. Bai, Eta? ez que da superona. Ni bak daukat ikusita Matrix... Ikusi genuen klasean, no? Ez, ikusi genuen kuarentenan. Ah, vale. En plan, mítica noche de cine. Bai, guakipoka. Porque kuarentena egiten genuen noche de cine eta konektatzen ginen gauean, eta gauera ikusten genuen pelikula bat. Bai. Eta Discord Eta bitartez. nok aukeratu zuen? Nik uste dut aukeratu nuera, nik? Bai, uste baietz. Nik aukeratu nuen.
Bai, noski... Ez nuelako... Ze pelikula aukeratu? Claro, Joanek aukeratu zuen Buscando a Nemo. Dori. Buscando a Nemo. No, Dori. Ah, Dori? Bai. Bueno, Dori, azeka. Claramente Dori, Buscando a Nemo, baina asko esoketo. A ver, agua. A ver, nik telebistan txirri mirri eta hori behi irakurri dut. Pasoa egiten duzu. Ñoñostiarra irakurtzeko. Ba, Juan irakurri josu. Joder, baina zoi jakiteko. Peter Ansorena, mirri, negarrezitzu zuen nire lagun bat, baina paiazoa ez, Peter berak. En plan, aserra eraso bat etorri eta bronka bota ziola. Eta jefe gunpanek diote, creo. Itxaspeko horilla. Epa. Aupa. Pues ez dakit. Zer esango nuen? Hori bai, Matrix ikusi genuela. Lehengoa, uste dut bigarrena nire kabuz ikusi nuela. Me quiero sonar, bai, bigarrena nire kabuz ikusi nuen. Baina daude pilo bat peli, daude 3 edo 4 peli de Matrix, uste dut. Ezak nik lehenengo baina ez. De hecho, duela gutxi ez zuten atera berri bat. Laugarrena. Eta gainera, ni konturatu nintzen, que Matrixeko protagonista, no zen? Keanu Reeves. Hori zente berak jakingo dut. Bai. Eta... hori da el de John Wick, ¿está? Luego etorreko duna, no? El de pastillena, bai, el de gorria Morfeo. durdiña, clásico. Morfeo. Como el sueño. Ostras, qué bueno. Ba, ez dut, nik ikusi dut, baina... indala Zuek adibidez- Ez daukat bat ere presente. Nola esan, zineko klasikoak edo hainbat klasiko ikusi dituzue? Ninguna. Zero. Plan, super inkulta naiz. Batzutan saiatu naiz esfortzua egiten. Pero es que nik ez dara, es que ni bezaiatu, begira, goratzen Saiatu zara... ginen gubiok, Es que... Interestelar ikusten. Ez, Interestelar ez... Interestelar ez? Ez, askoz txarrago. 2001 Odisea en el espacio? Zen, 2001 ez Bai, bai. dakit. 2001 da, ez da? 2001 una odisea en el espacio. Begira, no, entzu, porque hau anekdota hona da. Egun bat da mirenek esan zidan, oie, gura duzu pelikula bat ikusi eta zen, bale, etorri nire etxera, eta ikusiko dugu, pues, pelikularen bat. Etorri zen nire etxera, eta esan zidan ikusteko movidas de Miren. En plan, EITB-ko telesail komiko arraro bat. DBH. Uste dut. DBH kalitatezko edukia da, eta esa... No, gainera, irteten sala Ramon Agirre. Begoñaren... Bai, Mikel Martínez. Super ondo dago. Serio hori oso ona? Bai, ondo dago, baina zer en Etxean plan... oso frikia. Zen, eunda berrogeta lau fotograma por segundo. En plan, calidades super txarra. Bueno, pero... Eta zen en plan, bueno, a Eta ver... baita da kamara kafe, ba, Bai, bueno, bai. ba, presupuestoa esen altua. Osea, Baina, edukia ona da. Eta, bueno, o sea, sin más, ez dau txarto, baina izan zen, pues, bueno. Eta, esan nion, aukeratu behar genuen, miren tabio, ba, pelikula bat, tal, eta esan nion, miren nion, plan, boa, ikusi ezakegu, pues, zineko klasiko bat, baina, claro, pues, gubion artean, ez genituen ezagutzen, ba, klasikos del cine, así que bilatu genuen, venga, ba, los mejores clásicos del cine, tal, eta, ba, zerrenda guztietatik aukeratu genuen, guretzat interesgarriena izan zena, Zakit zein izan zen kriterioa egia esan, aukeratzeko. Sin más. Uste dut, porque simplemente no sonaba, en plan, ostia, uste gu ezaguna dela, tal. Eta aukeratu genuen 2001 Odisea en el espacio. Lokartu baina. Bai. Es que era un poco modo difícil. Baina es que lokartu. Baina igual egon zen ordu erdi pelikula. No, es que gogoratzen lehenengo 20 minutuak dira isilik dana. Baina isilik musikarik gabe. Tximino, da la mítica pelea. Tin, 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 pum, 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 pum. Agertzen dira tximino batzuk, golpe batzuk ematen arribati. Baina ez da espazio. Hori ez da Interestelar. Ez, baina eske lehenengo momento, es que ez daki zer Zei buruz da pelikula. Galdera ona! Egun argi geratzen. Galdera Zer ona! ikusten eta utzi genuen. Super rara, porque lehenengo minutak dira tximinoak golpeak ematen arriei, gero de repente agertzea como meka bezalako bat Barbien imitatu zuten Bai, pelikula hori, por bai. cierto. Barbiko trailerra da justo, bai, egiten du como hasiera, no? referentzia Justo pelikularen hasiera hori. Baina ze pelikula da.
Hori, bai. Odisea en el espacio segurísimo, seguro. bai. Eta agertzen da como meka gigante bat, eta gero meka hori berriz ere agertzen da como ilargi baten, agertzen dira astronauta batzuk hori aztertzen, eta gero de repente agertzen da como una supernave espacial en plan Star Wars, eta agertzen dira oficinistak espaziontzi horretan, eta azten diritze egiten sobre la Unión Soviética, plan, zentz como input gehiagi ez nuen bat ere ulertzen gogoratzen dut igual egon minera, 30 minutu tximinoak intzuten ikusten. Eso es super arraro. Ez dakit zertan zen, baina erabil exageratzen, 30 minutu bat tximinoak, pues haien tximinoak. Baina ez gainera musika barik bakarrik ikusten tximinoak. Nola kasi tximinoak? Ez ziren pertsonak tximinos jantzita. Es que hori da, es que me imagino para intercal. Super cutre. Claro, oza, garairako izango zen super revolucionario, intxindaria. Baina, claro, gaur egun ikusteko, potentea. Ja da, gainera zirela. Eta gainera gauden nirogean etxanda. Eta gauden ja erdilokartuta. Eta san nio, miren, en plan, bueno, miren, uste dut. Beste egun baterako. Bai, eta orduan, bertan, mirenek proposatu ziren, en plan, bueno, ikusi dezakegu DBH asko sobeto da. Bueno. Eta ikusi genuen. Eta zigin DBH ikusten. Eta ikusi genituen agian, 6 kapitulo. Sketchak dira, oza, kapitulo batetan egoten dira, bost pasei sketch, baina sketch bakoitza 10 minutukoa da. Orduan ikustut sketchak ikusten. Hasi ginela ikusten. Sketch bakoitza da leku desberdin batean, zeuden komuna, inprimagailoa, zeuden. Bai, fotokopiadora, komuna, irakasle gela. Pasilloa, igual. Eta kafe hartzeko. Bai, eta kafe hartzeko gela, ustut hori baino. Osa, fotoki modukoa. Ez pasilloa da fotokopiadora. Bale. Bai, ustut lauleku horietan grabatu zutela, osa, super simplea da, eta dago kamera bat kokatuta, leku finko batetan, eta aktoreak baz, leku zaldatzen, askotan hori gainera oso antzerki estilokoa da, ez kokatu behar, askotan hitz egitera doazenan, kamera aurrean kokatzen dira, hurbiltzen dira, eta aurrera moduan hitz egiten dute, oza, da apur bat beste formato bat, ez, ez dago plano diferenterik, ez kordorik da, beste, kamera kafe. Nik ez doa lehen ikusi, baina badakit estilo hori dira. Mira, lehen justo egon gara komentatzen, bostu nore esan den, Jefe Gumpan komentatu digu atera zela dantzatzen pirritz eta porrotzekin, oin dala urte asko. Gero Spidermanderrek esan digu bere lagunek esaten diotela ez dituela filme tipikorik ikusten, edo bueno, ez dituela ikusi. Oso ondo, mitiko umek ateratzen dirak de fondo, Barbiri buruz dan pelikula bat izan daiken bezain ona. Kaixo buelta naiz, hobe pentsatu dut, ez dut Mirandez ikusi nahi, kaixo berriz ere punki. Nahez zuena, baino esrek euskaraz, baina serio bio esiok. Ez que dut errek euskaraz dagoela, ez da? Euskaratu dute duela gutxi. Eta punkik dio Matrix Lau be euskaraz dagoela, Prime Videon. Baliteke oso orain presioari dira sartzen EITB-ri ikusentzunezkoak euskaraz jartzeko. Bueno, ez dakit zelan zen, baina uste dut Eusko Jaurlaritza konbentzen ziola dio kopuru bat EITB-ri euskarazko edukiak sortzeko eta zituela sortzen nolako oso zer. Ez dakit, ezin dizuet eman zehazki, informazio gehiago nahi baduzu, Saberak kiza gurekin baterago zenean, horri buruz justo gongien hitz egiten. Ez dakit nola den, elkarrizketa nahiko ona. Arazotxoak. Baina, bueno, ni egia esan da euskaraz ikusi dudan duela asko. Ez duela euskarazko edukirik kontsumitzen. Osa, euskaraz soilik kontsumitzen dudala dira YouTubeko bideoa. En plan, Arkakusoren bideoak, Andrearen bideoak, Spidermanderren bideoak. Osa, YouTubeen edo Twitterren. Baina telesaiak ez ditut euskaraz ikusten. Etxean duela gutxi da tradizio berri bat da Miluse ikustea. Hasi delako nire ama euskaraz ikasten, behaz, ikuntzen dugu Miluse, eta azten gata gaina, justo, aurkezleak nola itzen dira? Antxotelleria eta jaski zerra. Itzen dute super askat, eskak, eta duan nire ama, ez du itzen zen, eta gero bitzi dituztela geografiko horiek, pero dira, super, zaiak, baina bai. Eta duan orain hasi gara. Nire ez batabiok eman genuen izena. Baina... Zure ama egin zen, ez da? Nire ama egon da, Miluzen. Eta zer egin zuen? Heldu ziren lehenengo finalera, bigarren bota zituzten. Baina lehenengoan heldu ziren... ezaren esaten da gaur egun. Lehen zen zerra, orain botearen bila. Eta gizan nahi zen, zakua.
Ui. Hombre, ongi etorri! Etorri, maketorri. Goiz helduko zena. Que goiz helduko zena. Ez dut Seiretarako, esan hori en momento. WhatsApp tatik esan duzu seiretarako hemen egongo zinela. Seiretan egongo nintxela? Bai. Mentira. Bueno, berdin. Jatira. Literal. Hori. No, baina... Ah, ba, Ya begira. me hago la Miluze. Bai. Mira, holan como dato curioso justo... Orain euskarazko edukiak ikusteko erraztasun gehiago dagoela primeran sortu zenetik. Bai. Eta... Nik erabiltzen dute. Baka, guk adibidez etxan ez daukagu plataforma digitalik, en plan ez daukagu ez da Netflix, ez Prime Video, ez ezer, nik adibidez dan ikusteko erabiltzen dut Playdere. Baina, nire aita ez dakit non entzun zuen primeran existitzen zala eta doaineko plataforma bat zela, eta telebistan orain... Hau pasu! Eskerrik asko. Eta telebistan, claro, orain nola da con el... Telebistan orain Netflix ikusteko aukera da, nola da... Aplikazioa dinoz, Smart TV. Bai hori, Smart TV bitartez ikus daiteke Prime Video, Netflix, eta ja preinstalatuta daude telebistetan alako plataformak. Baina adibidez, primeran ikusteko ez dau aukera. Nik ez da, bai, nik uste dut... Bueno, behintzat nire aita gontzen investigatzen, eta ez zuen lortu... Claro, eske, adibidez, telebistan guia daukagu preinstalatuta Netflix. Osea, erosi genuenan ja Netflix eta Prime Video talakoa ja zeuden instalatuta. Baina, primeran ez. Ba, nire ustez, Eta plataforma horren helburua da apur bat funtzio hori bera betetzea, eta suposatzen dut haien asmoa badela aplikazio bat egitea. Smart TV-an erabiltzeko, esan justo helburua da, hain zuzen ere Netflix hauen... Agian iraitak ez daki instalatzen aplikazioak telebistan, izan daitekela. Begiratzea da. Eta agian sartu behar da, jo que se, sarean, eta gero sarean primeran bilatze, eta orduan ja, barroa sartza. Dena denez dago txarto, oza, nik gauzak ikusi ditu. Nola apurtu diazu? Ez. Ah. Bueno, ba. Bueno, duela gutxi ikusine, baina hori erdera zen baina historiaz dut kronen. Mira, Play Storen primeran dakat. Baina, eske, uste dut telebistan Play Store ez dagoela. Bueno, ez Estan dakit. unizpadatzen dira gauzak telebistan. Pues eske datos ya por Zer defecto. dago, Samsung Store, Ez dakit. Eske, ideariko ez. egongo da modura. Eske ni telebista bakarrik erabiltzen dut ikusteko Aida. Da literalmente hori eta Shin-chan, bakarrik ikusten dut hori. Eta, Nire ziaten uste. bueno, el Arguiñano be, porque jateko orduan beti hartzen gara familia guztia ikusten el Arguiñano. Eta gero gauean batzuetan kae First Dates. Bendeguna, no voy a negar. Jateko modukoa ikusi behar duzu. Mira, zer dutan da hori? Ez dakit, baina da kalitatezko eduke. Bilatu EITB nahiera, EITB nahiera... Noiz baite kapituloren bat ikusi indut eta... Kalitatezko edukia. Bueno. Jateko modukoa. De hecho, guri ez, baina euskal sortzaile bati gonbidatu zioten, plan proposamena eman zioten, baina uste dut ez zuela onartu. Ez dakit ikusi zuen, baina personaje batzuk. Telita. Nirean ezin da primeran jarri, soilik telebista batzuetan dago eskuragarri. Google TV bada, bai jarri daiteke, dino El Patxi. Dire lengusua jateko modukoan atera zen, eta Harry Potron parodiatu nuen. Da bere bideo bat, vale. Spidermander. Bai. Gero, esaiozu niri, oza, nik jakin nahi dut nor da enberak doblatzen duen personajea, en plan argi eta... Vale. Ez du esan? Esan du, baina izenagaitik ez dut ubicatzen. TikToken uste dut igo zuela justo bikoiztutako zatia, zati txikitxo bat dalako. Vale, quiero erakutsiko dira. Vale, bai. Bueno, nahi bat duzu, Spidermander linka pasatzen badiguzu jarri dezakegu hemen zuzenekoan eta holan mirenik ikusi dezake eta zatean dauden guztiak, ebe. Ez que ni oso frekia izan, oza, nik hori txikitan ikusi dut, baina duela 2 urte edo berriro ikusi nuen behin baino gehiagotan. Batez ere Hanga ire maixuaren temporada osoa, gehi korrarena bebe, baina korrarena ondo dago, baina gehiago gustatzen zait. Korra eskalatuta dago. Ez dakit. Ez que ni duela pare bat aste bukatu nuela, nik txikitan ez, bueno, agian episodio solteren bat, baina ez nuen Avatar ikusten. Eta hemen Beñat, Asibar eta kompainia
hasi ziren esaten ikusteko, zera pedazo serie, no seke, orduan azken animatu nintzen ikustera, eta ia esan da oso ondo dago. Ni ikusten dut urtero. Nik benetan, urtero egitera oraindik ez naiz puntu horretara iritsi, baina azkenengo urteetan behin baino gehiagotan ikusi dut, eta eske oso nahi iruditzen zait egiten ditu nahiko kritika potenteak orok, ez dakit zelan esan. Ja, garaiko telesaia izateko, egia esan da, umeentzat zuzenduta oso, bai, eta ez dakit, gauza askori buruz, gai asko jorratzen ditu, nahiz eta eje zentrala izan. Bueno, azteko eje zentrala zer da, imperialismoa. Imperialismoaren kontra, da? Da imperialismoaren kontra, ez? Apur bat. Eta bai, gero pertsonaiak dira ume batzuk, eta haien arteko konfliktuak eta oso errealak dira, ez dakit nola esan, ez ba? Enbidia, aserreak, ez dakit... Maitasuna. Bai, baina ez dute olako lehenengo, ez dakit zen lan esan. Bueno, hori aurrera. Romantiko hori ez dute lehenengo plano batetan jartzen, baina para nada. Bueno, algún piquito cae. Bai, baina ez da haien harremanaren eje zentrala, ez dakit zelan esan, segurtasunezak, beldurrak. Bai. Oso, nire ustez oso modu honean. Osa, jo que ez dira zentratzen buruketan. Eta gero be zer dagoen ondo, zer dagoen txarto, nola jokatu, ez daki zeren aurrean, eta... Dauka de pertsonaiak. Vale, a ver, ipini. Baleki, begirune handiago erakutsiko liguke 3 urtez gau eta egun ondoan izan gaituen hoi. Aldiz, haren irain, abusu eta kasketak jasan ditugu. Eta joa sola sakrifikatu dugula, berak ez duelako ezer sakrifikatu. Hemengo edonork esango dizu printze bat izango da. Ez ordea gure printzea. Jauna. Hori da Zukoren itxasontziko... Bai, hori da. Baina, badazkinizunak dira edo? Ez da, ez horrein atera dutela pelikula da. Bai, badakit zein den. Osea, hau da, eski bez ze onak diren. Zuko printzea dela, Zuko printzea. Avatarraren atzetik dabilen printzea erbesteratua dena, eta ez dakiz zer. Azken da ume bat, aserrearen menpe bizien eta beti dago aserre eta portatzen da oso txartu jende guztiarekin. Azkenean kapitulo batetan arazoa dauzka bere troparekin txartu tratatzen dituelako. Eta honek hori erantzuten dio. Eta gero gogoratzen dut, azkenean berak egiten diola, bera obsesionatuta dago Avatarraren atzetik joateari. Eta egun batetan uko egiten dio Avatarraren atzetik joateari bere tropa zaintzeko. Ja, egia da. Eta olako giroak dauzka edo, jo que se, hangek borroka finala baino lehenago justo, amets gaiztoak dauzka. Bueno, sin más. Bada espada. Ez da, spoiler handia. Dago kapitulu bat, zentratzen den, hangen beldurretan, amets gaiztoetan, eta kapitulu osoa dira bere ametsak, ardiak mugitzen direnak, eta bera frakagabe joaten osai zu erregearen kontra. Egia da, bai. Oso guai dago, nire kapitulo hori superkukia egiten zaidan, edo bebai gaiztoen beste aurpegi erakusten dutenean. Bueno, no sé, oso bueno, eske ikusi ditut behin baino gehiagotan, orduan. Fana morra. Esango nuke buruz daki, oza, igual ez dakizkietenak ordenean buruz, baina bai, nik hartzen dut nahiko txo ikusi dudala. Bai, nama ditzen da. Eta behin baino gehiago. Eski ez dakit, ez dut ikusi. Zu txikitan zer ikusten zenuen? Ez dugu goratzen, zer ikusten genuen. Hombre, eske, nire nebengatik askotan ikusten genuen Pokemon eta hori, baina eske, ez dugu ez da adi ikusten hori. Esan diatenez, txikitan, super fan nintzen Artxikiz. Osa, beti Artxiki, baina ez dugu goratzen. Nirentzat da Lur zen como super fan de Artxiki. Zen fan Lur antropologa barrenakoia, bai. Txikitan ez zuen, eske ni daukat bere dudan irudia da bera askotan ikusten zuela Artxiki eta gustuko zuela asko Artxikiren inguruan hitz egitaz, bera eta Iker be. Ez dugu goratzen. Daukat irudi hori, ez daki zergatik, baina daukat buruan irudi hori sartuta. Eta gero nagusago ginenean, hori, pizka bat, Dragon Balla. Galactic Football! Ez que niri horrek... Galactic Football, que locura! Egia da, desblokeadísimo hain txek. Galactic Football nik ez nuen ikusten. Txintxan eta Ni nintzen más de Desafio Champions en Dokai. Que locura! Galactic Football. Edo kode goleoko zuek Edo Inazuma Eleven. Ez hain beste, Inazuma Eleven gehiago. Nik eroen askorik ikusi, Inazuma Eleven. Eta Oliver y Benji. Kode goleoko. No, Oliver Benji, Furbolero, bai. Kometak.
oso Nahiko futboleroa nahi. Ba, orain, por cierto, txikitan ikusi zenuten Desafio Championsen dokai. No, denboraldi berria. Zer da? Zer, Beñat, Behar zer. etxen da horrela, izen. Bai, Desafio Championsen dokai. Eta da... Aquí van los 1000 euros de maqueta. Oye, mesede. Bada hemengo aurten berriz ere aterako, bueno, porque utzi zuten como ez dakit, erdizka edo zuten, bueno, telesaia bukatu egin zen, lehenengo denboraldia bukatu egin zen, baina utzi zuten final, nola da, ireki batekin. Eta 10 urte, bueno, ez dut 10 urte pasa direla, baina aterako dute bigarren denboraldia. Orain, ez dakit zergatik, baina bueltatu inda. Orduan nahi como hype. Bai. Galactic Footballen. Bua, ikusi da dut berriz, Hau bai, igual. Baina supertxarra, oza, hori zen kode golioko, zela berriro ikusi dudanean, esko burrera emateko moduko da, baina zu trama da denbora guztian. Ja, mera txikita, En plan Doraemon, bai, oza. No, baina por lo menos Doraemon, Doraemonen lorea da kapitulo bakoitzean. Bai, baina kapitulo bakoitzean dira como historia txikiak. Baina adibidez, kodigo liokon teorian dago historia txikia, porque claro, egunero sanak eraso egiten zuen, eta orduan arazo desberdin bat zegoen. Baina gero, zegoen como makrotrama bat, en plan como lorea, eta egia esan da kodigo liokoren lorea nahiko txarra zen. Osea, historia berosotasunan hartuta de Aelitaren aita, nola sortu zuen lioko, sanaren nola sortu zen, tal. Azkenean gero ez dute asko sakontzen, eta bukatzen da oso interesaia. Niko goratzen dut, bukaerako kapitulo bat ikusita, uste zuten Aelitak zeukala virus bat, ez lan zen? Zeukala... San izango zen, no? Zeukala zeo zerreziona usten liokotik irtetea eta gero deskubritzen zuten bukaeran ez dela zeo zer zeukala sobran baizik eta lapurtu ziola memoria edo lako gauza bat. Porque, claro, sana zen Aelitaren parte bat, orduan sana hiltzen bazuten, Aelita B hiltzen zen. Orduan sana bizirik mantendu behar zuten, Jeremik zeo zer aurkitu arte, en plan... Baina, apurbat plana zela, en plan, ezin dugu itzalia elite hiltzen delako, orduan, egon bargara ordenagailu honen kontra burrukatzen bizitza oso. Itzengo dugu igual... Praktikak? Edo jokoa? Bai, joka baino lehen... Berrogei minuto oraindik. Libi Madi, ETV-ko irudena, Cartoon Network dena ere, Gumbalen mundu harrigarria, eta botazien ETV-n irun, Sendokai pasote, Galactic Footballek beldurra ematen ziten txikitan. Bueno, eta kodigo lioko pizka bat baita. Nire asko gustatzen zizaidan Shin-chan, bere pijama bera erosi nuen. Gale bat doka Shin-chan, euskaraz itzulute dago. Bai. Ez que beste gonago nintzen ikusten bideo batzuk, eta badago... Tú tienes toda la risa. Zu Shin-chanen seriak supertxanto orain... Ikostuta dagoela. No, orain ikustu baduzu Shin-chan, dices, lako burradak izaten diren. Hori bai. Nire gurasoak ezaten Burradak? En plan... Sobre todo el contexto, aitaren kontextua da raroa. Ikusten dituzu... Se da un putero histórico, Baina, literalmente, todos los japoneses. Bai, todos los oportunistas. Oh, Bost, ¿no? Shin-chan. Bai, Zenbat urte dauzkata, ikurtzen zaio... Ja, neska bat bai, acoso sexual, apología al acoso sexual, bai. Ja, eia da be. Oso machista. Super arraroa da, ikusten duzu serio hori, orain eta arraroa. Niri badinatzen nire txanda beka dut Shin-chan es que no le gusta el cine. Nire amak, segun guztan esaten zuen, eske ez da gustatzen edukiagoak, eta guretzen zen joa, eske ez digute gusten. Pero esaten duzu, eske ez zidatela... Ez que ni gaur egun ikusten dut eta benetan, gaur egun, adibidez, jo que se, Doraemon be gaur egun ikusi dezaket, eta denbora pasa dezaket Doraemon ikusten, baina Shin-chanekin barre egiten dut. En plan, ondo pasatzen dut Shin-chan ikustean. Porque daudut como bromas de gaur egun ulertzen dituzena, edo agian txikitan ez zenuena ulertzen, baina gaur egun ja daukasunez beste, digamos, pentsakera bat, ulertzen dituzu, lehen ezen dituen ulertzen bromak, eta benetan barre egiten duzu. Baina distantziarekin ikusten duzu bai nire ustez. Osea, da la que se avecina bezala, la que se avecina dagoz broma supermachista, racista, nahi duzun guztiak, eta zu barre egiten duzu, horrek ez du esan nahi zu konpartitzen duzunik humore hori, edo, bueno, humore hori konpartitu alduzu, baina ez dakitzelan esan ez du esan idorla pentsatzen duzunik. Kontu da Shin-chanekin askotan ez zegoela argi ondo zegoena, txarto zegoena arteko lerroa, ez dakitzelan esan apur bat,
umetan hori jaten baduzu, zuk ez duzu ulertzen, benetan horko hori txarto dagoela edo benetan da, kristona estakeria gertatzen dena, ez dakit, Osa, adinaren arabera oso perspektiba desberdinarekin ikusten duzu gauza bera. Ja. Eta ere, ikusten dian dinamika asko, familia horren dinamika, me guztia damos de hostias, pero bam, eta supernobezatzen dute. Umea txartu patatzen denean, ala, Da pizkat exagerazio, oza, gero hori ez da egite. Baina, bueno, da, pues adibidez txikita, pues la mítica colleja, holako bezala. Mítica, es que gero ere... Mítica, ostras. A ver, mítica niri noiz behin kabe, Nik ez dut ez diote parita eman, baina txarto portatu naizenean, eman didat el klasiko ipurdian edo lakoak. Bai, baina esan nahi dut hori normalizatzea ere ez da. Gero, ala ere, guk esaten dugu zintzenei buruz, baina gero egia da beste txikitako eduki asko eta asko bai olako ereduak jarraiten zituztela, en plan... Yo que sé, Doraemonen bere amazan una loca, bueno, es una loca baina esan como tepa bat super desatsegina, super, oza, amaren figura bat pintatzen dizute apurua. Baina zintxaren, nola, hitzen da pilo bat, nola beti dago emaztea, irosi hitzen zena uste dut? Zegoen nola ama zen misae, eta uste dut, beti zegoen nola, beti zegoen bronka. Eta orduan, beti zegoen mega zerrututa emazteak, eta orduan egun bazen bestea, pues saiatzen ez liada parda, beti handik eta hoben egiten. Ese como que amak eramaten zuen el kotarro, batez ere amak dirua, osea, etxeko dirua eramaten zuen, eta orduan kontrolatzen bari, zema diru gastatzen zuen bere emazteak edalako gauzak. Baina bai sortzen dutela amaren paper bat, ez dakit, Doraemonen esate baterako bai, osea, zintzuk ziren personajeak zeuden Nobita, el pringau, Erraldoi, gaiztoa, Suneo, osala, bere horia, eta gero Shizuka zen la txika. Osa, zein zen Shizukaren personaia. Baina, egia esata zintxaren be da, justo, neska, no da zuen, bera, justo, nola zen neskaren izena? Nene. Ostia. Zaka hotzak. Masaola sai, ez da inzaila ere, ez astu aurratu laguna. Zintxan, azturatu esan nahiko dut. Buah, qué locura, Tenía que el disco este. Horrela ere esaten da, Es que Ez aurkitu dut megabat, que daude pelikula guztiak euskeraz. baina, hori dau euskalen kodin zen, Bai, eske hori da. daude bertan danak igota. Buah, qué locura. Euskaratuta... Hautsek gogoratzen dira eta purat heibikoak, ezakitzen. Es que dira, literalmente, bikoizlari berdin. Spidermander. Spidermander. No, baina txikitan batez ere, osan, aberitzen duzu direla, asko, eta adibez, ni Dorremiren magia ikusi guztiz goitik bere ikusita ditu dela, kapitulo guztiak ikusita ditu dela, daude bikoizle batzuk errepikatuta daudenak. Ja. En plan, daude, pertsonai txiki batzuk rollo direla sekundarioak eta enpletan dira bagian serie osoan 4-5 aldiz, eta ez dute ahots desberdin bat, daukate protagonistaren ahoskera bera, bueno, pizkat aldatzen dela, baina nabaritzen da dela bikoizle beraren ahotsa. Eta nahiko trista, baina bueno, pues garaiko presupuestoa, pues, esan oso handia. Bueno, euskal bikoizlek esaten dute, ez askotan topatu dutela haien buruarekin hitz egiten. Ja. Dala, osea, nik uste dut beste hizkuntza batzuetan pentsa ezin litzatekeela. Egoera hori baina, bueno. Mira, hemen zu akordatzen zea Martin Zabalak zeinin jartzen zion ahotsa, zintxanen, ez dakin orden. Martin Zabalak, egia esan da, soilik ezagutzen dut Xabier Alkizaren, en plan, bikoizlaren izena. Ez gero dago hau zenan da. Maribel Legarreta, Dorremiren magiaren, oza, Dorremiren bikoizla da nabe, ezagutzen dut. Bueno, gero oso badago bat aktorea dena, bikoizla izatea aparte. Maribel Legarreta ez. Baina, bakizu aktore hau gizon zarraren egiten duena normalean. Bueno, gizon zarra da, ja, bera, beste. Uste badakizu. Gizon naukana oso hau sakona. Eta orduan, eske... Uste dut agertzen zela igual gizon hau Amama pelikulan? Baliteke, bai, seguro ni bai. Mitiko nagusiena. Baserrian nahi zuena. Hau super sakona daukana super polita. Ustu badakizu. No sé qué, Legarreta igual. A ver, pilatuko. Bueno, edo ez da momentu hori. Aldatuko dugu... Txipa? Txipa da, gero. Gaia, berez pentsatu dugu zerbait. Azkenean. Vale, joder.
Vale. Zer esan ezin duen? No, es que daude justo hitz egiten euskalkien inguruan, en plan, ia ber Spidermanderrek badekien euskalki desberdinetan, bera bikoizlaria denez, ia badakien euskalki desberdinetan hitz egin. Bikoizten, ja. Bikoizterak orduan. Zuek adibidez, eta gai aldatu baino lehen, bikoizketa egiterako orduan, euskalkien alde, kontra, porque, claro, Nire ustez tresna bat izan aldira bikoizketa batzuetan. Hala ere, bai, ez aite erraza iruditzen hau esatea, ze badago, segun ze publiko izuzen diozun esaia da, badagoela... Euskarazko ikasiko dituzu Euskal Herri mailarako. Bai, badago jende asko ez dena gai euskalki batzuk ulertzeko. Nik uste nuen, nik orokorren ez daukat arazorik euskalkiak ulertzeko ez bada Siberera edo Benafarrera hor agian arazo gehiago izango zituzke. Baina badakit jendeak, nik klasean ikusita eta holan, Gipuzkoarrek adibidez nire irakasle gernikarrari ez zioten ondo ulertzen. Edo... ez dakit. Edo kontrara, segun... Batez ere antzinako telesaiak, ez dakit, bizkaieraz dauz. Uste dut. Nik dakitela ez, daudaina da Itano erabiltzen dut. Dago igolan. Adibidez, hori oso ondo iruditzen zait. Niri, gustatu zait pilo bat Itano erabiltzen duenean oso ondo. Gainera, garai baten Dago igola itzuli zutenen euskara oraindik gaztelera ez egon itzulita. Orduan, nire gurasoak eta kontatu izan dira eta haien gelako maketuek. Hemen gauz orain. Haien gelan, igual euskeraz hitz egiteko ohiturarik ez daukaten horiek, Dago igola euskeraz ikusten zutela, zegoen bakarra zelako. Dago igola izan da euskalduntzearen baina... Baina esate garrantzitsu bat. Hori da. Eta hiru irukia? Itano zegoen ere? Bai. Ze klasiko, mira, nik gustuko nuen pilo bat hiru irukiak. Nituen VHS-ak haien filmekin, nik asko gustuko nuen. Ane, Terese, begira nortzuk dauden hemen. Ene, zenbat jende dagoen. Berri hau ikustera. Nortzuka, hiru irukiak. Tin, tiririn, tiririn, bat birut. Hirukotea. Zen brutal. Baina, bueno, hau, honekin izteko, hau adibidez gai hau, aurten landu dugu lehen hezkuntzan, ez, magisen. Aterazelako gaia, gaude, justo nik aurten egin dudan minorra dela hizkuntzan iztasuna, eta ia lekurik baduten euskalkiak hezkuntzan. Claro, teorian erakutsi behar den euskara, eskoletan euskara batua izan behar da, baina, claro, euskara batuak ekarri egin duena da, euskara gero, indar gehiago izate, edo euskara estandarizatu bat sortza eta honekin batera gure artean elkar ulertzeak, baina ekarri duena da, euskalkiak gero eta gutxiago hitz egitea, eta batzuk, galtzeko zorian, agian batzuk beste batzuk baino gehiago dauz, baina galtzen ari direla. Eta orduan lortu behar dela oreka bat edo ondo litekena izango, legokena da espazio bat izatea euskalkiak eskoletan, adibidez, justo hemen Bilbon, gipuzkera eslantxea, baina adibidez hemen, adibidez, asteko egunak bizkaieraz lantxa, edo alako. Guk egin genuen, guk txikitan ikasi genuen. Ikastola batan ikasi genuelako, baina gaur adibidez, ni orain praktiketan nagoela, 12 urteko umeekin, eta esaten diet, barikoa zapatua egoaztena, ez dakite zer den. Orduan, lortu behar dela, euskalkiak ez desagerrarazteko mikroplanak egin behar direla, edo ekintzak egin behar direla, honek ez du esan nahi guztiz eman behar direla orain klasak bizkaiez, euskalkietan, baina alako gauzak sartu behar direla eta hori aplikatu daiteke adibidez telesaietan. Adibidez, batuan izatea, baina ez dakit adibidez pertsonai batek edo justo pertsonai batek bere euskalkian hitz egitea edo alako gauza bat, ondo legoke. Dena den... Komplikatu izan daiteke, Nire ustez euskara batuak ez ditu inoiz euskalkiak ordezkatuko. Euskalkietan hitz egiten duen jendeak ez dio euskalkia hitz egiteari uzten euskara batua ikasten duenean.
gehiago ari Ja, baina hori adibidez da- euskeraz ez dakiten hoiei euskeraz irakasterakoan Claro. euskalkian irakatsi edo ez. Claro, eska, nire kaso nebez, nire amamak bizkaieraz hitz egiten du, gutxi hitz egiten du orain euskaraz, ohitura galdu duelako, baina txikitan euskaraz pilo bat hitz egiten zuen, eta bera dakien euskara, bueno, bizkaiera da, noski. Eta batzutan, adibidez, niri grazia egin zidan baten, egon ginerako hitz egiten hitz batzuen esanei buruz. Eta negoen Izaroren abesti bat abesten, dela, ura ez da gardena, beteta dago, espala ez da gazia, ez da gazia, bueno, ez dakit. Total, hori abestu nionean nire amamari galdetu zian, zer da gardena? Barkatu, parentesi, kanta hori da babei buruz. Babei buruz, baina baba en plan... Ura ez da gardena, beteta dago, kresela ez da garbia, ez da itxasten, kalatxorik ez da, kalak bakarrik zure Espainen itxasoa. Bueno. Hostia. Babei buruz Izaroki idatzi zuen poema. Bueno, baina la movida da, hori abestu nionean nire amamari, amama galdetu zian, eta zer da gardena? Eta nire, amama, gardena, pues... algo gardena, noiztik esaten da, transparentia! Hori beti zen transparentia, nola gardena, klaska, hode hitz batzuk, lehen ez zirenak erabiltzen edo, kese. Bai, olako hitz asko euskara batukoak igual erabiltzen ziren, ez dituzte asmatu ezetik. Ja. Baina esango ziren Gipuzkoako herri konkretu batetan bazegoen, edo ez dakit Nafarroako, edo Nafarroako leku konkretu batetan bazeukaten erabat hori esateko, eta euskara batua sortzen hasi zirenean modu horiek hartu zituzten eta zabaldu zituzten. Eta batzuk arrakasta izan zuten eta beste batzuk ez. Urrutiz, bueno, gero hitzak asmatu ere egin zina. Esate baterako edo ikusi eta hona guztiak asmatu zituzten, baina ez zuten arrakastarik izan, baina beste batzuk bai, adibidez, oreka. Edo garatu. Oiek ezakit gorka urbizu entzun duzuen horretaz hitz egiten. Ez, egiten da. Esango nuke baietz. Oiek oreka uste zetorrela itxasontzien... nahiz gogoratzen orain, baina itxasontziek kaian edo itxasoan zukaten ez dakit balantzari buruz ari zen. Osa, itxasontzien munduan, kontestuan erabiltzen zen, ez dakit lekeition edo ondarrun olako batetan, eta hortik hartu zuten eta pasatu zuten ekilibrio esateko erabiltzera. Eta ni gogoratzen dut adibidez, ez dakit liburu batetan zen edo artikulu batetan dola gutxi etxean eman zidatena, eta bazeuden hitz batzuk itzulita, eta nire hau, zer da, eta zergatik daude hitz batzuk niretzat orain oso arruntak direnak, bazuk esan duzu moduan, gardena. Esan nahiarekin eta esan zidaten antzazela nire amaren hitzako batek irakurri zuela, eta garai baten hitzuiek ez zituzten erabiltzen euskeraz, euskara batua sorkuntza prozesu horretan zegoenean, eta zeuzkan itzulpenak idatzi, apuntatuta itzulpenak eta superkuki egin iruditu zitzaidan, eta era berean esan nuen, ostras, hitz hauek nik badakizkit. Zelen bat aildatu den euskera, azkenengo 50 urteetan. Ja, justo, Spiderman-errek diona. Ni batzuetan depresio momentuak ditut ez dudalako euskalkirik. Nik betidanik batuan hitz egin dut. Claro, adibidez, Spiderman-erren kasua, suposatzen dut edo bero etxean euskaraz ez dela hitz egiten, edo batuan behitz egiten dutela etxean. Spiderman-errek adibidez ezingo du bere euskalkia nola da, bere seme-alabak izatekotan, hori, erentzia hori pasatzen da. Orduan, bizkanaka... Batua? Ez que nik uste batuaren kontra dagoela apur bat, batua euskalkia ez izateak ez du esan nahi. No, ez nahu esaten, ez nahu esaten, batuak euskalkien kontra egiten duela. Baina esan nahi dut, jendeak kriston konplejoa dauka bat, euskalkietan ez hitz egiten anta, eski euskalkiak ez dira batua baino, batua egia da, bera sortu dela, eta beste funtzio batekin sortu dela. Eta nire ustez, hau, Andrea etorri zenean komentatu genuen, baina nire ustez, euskalkietan hitz egiten duten pertsonek, sentitzen dira nola esan, superiores. Badaukate olako hori, euskalkian hitz egiten dutelako. Eta batuaz hitz egiten duten jendeari, da como, hauek... Gutxiesten dituzte, baina ez dago deritxorik horretarako. Eta Andrea harrituta geratu zen, komentatu zen, benetan hori uste duzuela, joder. Hori gertatzen da, ez dugu uste, badago jende horrela jokatzen duena, zorionez ez dira guztiak horrela. Baina badago. Eta lotxagarria da nire ustez, benetan, euskara batua, egia da ez dela
esan dezagun geroago sortu dela, baina euskara batua ere erabila da kaleko hizkuntzan, eske ematen du euskalkiak direla kaleko hizkuntza, eta euskara batua dela hizkuntza akademikoa, ez? Eta ezin dela akademiko horretatik kanpo erabili barkatu. Zudakizun euskara bakarra, euskara batua izateak ez du esan nahi zer ez duzu kalean erabiliko. Eta euskara batua ere aldatu da. Euskaraz hitz egiten dudanean egiten bastante mix. Bega, ni txikitan entzun dudan euskaraz edo etxean. Zure amak bizkaieraz egiten du, ez? Bai, nire ama deriokoa izanik, txikitan euskaraz hitz egiten zuen, bertako euskara, bizkaiera zala. Eta nire amak behitzeka, azken ni txikitan soilik hitz egiten nuen euskaraz, nire amarekin, nire amamarekin, eta nire aitak behi ikasi, baina nire aitak ikasi zuen euskaltegian, nire aitak, nire aitit eta mama leonekoak dira, euskaraz ez dakit, eta nire aitak ikasi zuen euskara. Baina oso zilegi da euskara bere eskuz euskaltegian, orduan euskaltegian ikasi zuena ziurazki euskara batu izan zala. Orduan txikitatik batez ere entzun dudan euskara bizkaiera izan zen, eta batzutan bai dukadala como pinceladas de bizkaiera. Baina egiten dut nahasmen hori, nik ez dut konsideratzen soilik batuaz hitz egiten dudala, baina ez naiz konsideratzen be bizkaieraz hitz egiten dudala, dukat nahasmen hori. Baina nahasteak ere ondo daude, ez da izan behar, ez dugu hizkuntza puru bat bilatu behar batua edo ez batua, nire ustez. Eta gero be gerta daiteke da. Batuari beldurra galdu behar zaio, nire ustez. Eta hau be gerta daiteke, eta protesta bezala gauza bat esan nahi dut. Beste euskalki batetik zeo zer gustatzen bazaizu, beste euskalkia naiz eta ez hitz egin hartu dezakezu. Bai. Egia da ez gaudela ohituta horretara eta askotan arraro egiten zaigula. Dinot, osea, baina normalizatu nire ustez. Nire adibidez, bueno, justo hau, bizkaieraz da. Ados nago izaten da? Bai, ados nago. Osea, nire adibidez gertatu zitzaidan pasadan urtean, praktiketan nengoela, nuen ume bat hitz egiten zuela bizkaieraz, eta nahi beharren esaten zuen gura. Plan, hau nahi, gura dut, bai. Eta gustatu zitzaidan pilo bat, ez erokan entzun? Ez, bueno, osea, bai... Jonek erabiltzen zuen pilo bat. Bai, baina... Oso normala da, uste dut. Arratian erabiltzen dute pilo bat. Osea, gogoratzen dut, euskaraz bizi nahi dut kamiseta. Zegoelako arratiako bertsioa zen euskaraz bizi gura dut. Euskaraz bizi gura dut, esimaz. Ez nagoen oso ohituta gura entzutera, eta entzun nuen gustatu zitzaidan pilo bat, eta orduan hasi nintzen erabiltzen nahi beharrean gura, eta adibidez bera erabiltzen zuen jako. Jako? Hau gustatzen jakot, odako gauzak. Jako adibidez ez da hainbeste itxatzi, porque dago más maña... Ez que hori aditza da, Askotan entzun dut hori, plan zaitz, horrelako erabiltzen da jat, ere horrelako. Bai, hori gustatzen jakolako... Askotan entzun dut hori, da ditzen ez batera gano egiten, Esatea edo entzutea. Hemen justo aldean. Ez ohitu gara nire ustez. Gero bebai, ni harritzen aizpilo bat, ni gauza, adiez guk ondo esaten dugu. Ondo bizkaiera da. Ondo. Baina guretzat ondo da euskara superestandar superaitua. Ondo, eta nora da batuaz. Ongi. Ez, biak daude, biak daude onartuta batuak onartzen ditu ongi eta ondo, baina guk ongi ez dugu inoiz naturalki esango. Gipuzkoar batentzat baina zuk esaten duzuren, oso ondo, segi horrela. Zu bizkaiera zari zara egiten. Naiz eta segi izango zen jarraitu bizkaiera. Baina eskadibidez, hau esan eta hau kritika zuretzat. Gogoratzen zara joan ginenean garazi zu eta hirurok hondartzara, kanoan ibiltzera, tal. Momentu baten ez daki zer, baina irten zitzaidan gipuzkera zeo zer. Ez daki goratzen zaren. Esan nuen, ez daki zer esan nuen. Nik kriston hori botan izan. Eta bio gainera, ez zu bakarrik, garazi be, baina zer dioz, en plan, pero que gipuzkera, en plan, ez diakit, esan nuen, Baitzea. No sé, igual, irten zitzaidan hori esatea, eta hasi ziren hauek bien barrezka, en plan, tío, baina zergatik esaten duzu hori, en plan, noiztik erabiltzen duzu. Egan izatzen un poco random. Untza egin entzuten duzu, eta pagatu zaizu, claro, hori gertatzen da. Baina, esan nuen zeo zer gipuzkeraz, eta hasi ziren biok barrezke, me quedé en plan como... Pues bueno, vale. Ez nuen asko. Baina, dinot, askotan hori gertatzen zaila beste pertsona beti, en plan, batean, olako hitzen bat beste euskalki batez entzuta erabiltzen hastea, eta adibidez ni gura hasi nintzenan erabiltzen unibertsitatean, peio, hasi ziren esaten, pero tío, gura, ¿quién te crees usando gura? No sé qué, olakoa. Queda en plan, bueno, me la suda. Baina, claro, beste batzuri agian molestatu aldio olako komentarioak entzuta edo agian moztu daiteke eta hitz hori ez erabiltzea. Kostatzea. A ber, gero egia da euskara
teorian Euskara Batuak hartzen ditu baitan, bere baitan euskalki guztietako hitzak, hau da, zuk esan alduzu gura, eta batua konsideratuko dela ere. Gero batuak gehiago hartzen du kontutan esateko batua den edo ez, aditzen forma. Baina nik dakidala, zuk gure esan dezakezu eta batua izaten jarrai dezake testu horrek. Guk erabiltzen ditu bezala batuan Gipuzkoako hitz bat. Abeko azterketan hori ezin dezakezu egin. Gura erabili alduzu, ezin duzuna erabilita dot. Bueno, erabili alduzu, baina egin behar duzu bat edo beste, ezin duzu nahastu. Osea, hitz egiterakoan soilik hitz egin dezakezu edo zure euskalkian edo batueraz. Baina ezin dituzu biak nahastu. Zentzua dauka bai eta ez, gero kaleko hizkuntza egia da nahastua dela, baina abek Ja, hombre, estandara izan. demostratu nahi duena ez da zu kaleko hizkuntza dakizula, ez? Bueno, ez dakit. Gogoratu naiz, behin, ezakit igual horrelakoa izan zen, behin joan ginen 40 minutura duela 3 urte. Justo ni ez, beste bat. Bermeokoak? Ez hori, ez nik beste bat daukat, kiro kontatu. Vale. Horretaz ere gogoratzen bat urte, gogoratzen dut, geundela, guk 16 edo 15 gen euskal. Nahiko babies. Bai. Geundela, kakitxo zera hartzen horreke, bai kanpoan, justo, kalean, eta esakin nola, maitu genuen Bermeoko batzuekin hitz egiten. Eta gero uste dut bustoian ikusi egin dituela, igual, batzu dut zera bat, ilegorria tintatuta, eta bestea bizarduna. Ni bizarduna goratzen dut. Eta hasi egin hitz egiten, eta esan zuten, Bilboko gizateko zeu ditz egiten duzuen euskeraz. Zaten, bueno, azten da ondo hau. Aurre iritziak, hau patzuek! Eta hasi ziren como proba moduko bat, esan bai, euskaraz dakizue? Eta Bermeoko hitz superraroak esaten. Hori, eta hasi ziren, zer esan nahi du hau, eta esan zuten hitz bat, zela, Justurize. Esan zuten, bale, Justurize, eta gero esan zuten, Hori zer da sería francesa, por lo menos. Esan zuten bat, zela, superreza guretzako, esan zuten. Espilua. Izpilua eta ez, espilue. Izpilue berren espilue, en plan, hau megatarneano. Eta en plan, guai, zinuz, oiakin, super zaila da, eta, bai, izpilua, seke, eta flipar, en plan, joder. Ez, besteak zailagoak ziren. Zerak, bai, mea, justo hori zenko, baina. Bermeoko hitz batzuk neuskan katauta, justo tipikoenak beti. Ondarrun dauden bezala lau hitz. Ja, famatu direnak mundu osan ondarrun baina ez direla basaten. Adibidez? Bermeokoak edo ondarrukoak, biak esango dizkizu. Bermeokoak justurize. Justurize, ez gainera justurize. DJ idazten da, justurize. ¿Cómo se dice? Zibista, bai. Justurize. Zu. Ez que, Bermeon daukate beste konsonante bat, dena DJ. DJ? Edo Josu esaten da adibidez. Ezen izango Josu. Bai, behin egonitzen norbaitekin, Bermeoko batekin hitz egiten, WhatsAppetik, ez beste modu batetik. Eta, en plan, beste pau, ez bat iratzen dituen, en plan, bueno, igual teklatua txarto dauka, en plan, ez. Naitas egiten, bai. Aitaren nobia, Bermeokoa da, eta idatzi zion mezu bat. Hauntzek nun, ez, hauntzek nuen. Eta nire aita, en plan, hauntzak mendixan. Hauntzak nuen. Hauntzek nun, edo hauntzek nuen. Nun da nun non, no? Nun mendian. Eta, berak entzien zion, hauntzek nun, eta nire aitak erantzun zion, hauntzek mendixan. Esan nahi zuen, oraintxe noa. Hauntzek, oraintxe, nuen edo nun, en plan, noa. Amigo, ostras. Super gracioso, nire aitak en plan, como que hauntzek mendixan. Eta kontatu bestea. Eta ez, gero, hori, gero inetazize. Benetan desatia. Inetazize uste dela ez, kaskabarra, txingorra. Zutzen ez duzu, txingorra edo kaskabarra, horiek txingorra. Bale. Gipuzkoan kaskabarra esaten da. Hori ez nuen entzunda, Inetazize. Ez, bestea. Txingorra, kaskabarra. Kaskabarra erabiltzen da, tipikoa da testu liburuetan. Inetazize ez duzu ikusiko testu liburuetan. Kaskabarra. Edo... Horrek dira oso tipikoak. Gero, nik adibidez enekien oen dela gitxirarte inerra, edo inerrea. Eta hau bizkaiko poco erratxa. Buah! Ez que erratxa. Inerra. Flow erratxa. Edo, adibidez, eta gero ondarrukoak oso tipikoak dira andrakilleti. Idarik, pues. Pampiña, andrakilleti. Suena un poco de capitar, ¿no? En plan, andrakilleti. Edo andrakilla, bai. Andrakilla. Edo andrakilleti, bai, andrakilla, bai.
Gero, bueno, super tipiko dena, luz elektrikon palo posti, Bai, hori bai dela supermitiko. Plan, Twitteren irakurtzen duen pilo bat. Hori da, apur bat ja... Da meme hori, ja. Meme. Eta gero zein gehiago dago, badagoz bat, baino gehiago lan tipikoak. Urrutizkina, no? Urrutizkina? Segapotoa. Hori da Sabino. Invente Sabino. Gero, oso graziosoa, ezakit ikusi duzuen memea, agertzen dena, otaku mundu guztiarentzat. Eta agertzen da, tipo bat belarriekin. Otaku. Eta gero, otaku ondarrutzea agertzen. Eta agertzen da, otako pertsona. Otako pertsona? Otaku. En plan, otako pertsona. Ota, tao. Pertsona bat jantzita, ota! Multa jartzen dituena, bueno, pues otaku mundu guztiarentzat da, belarri duen otaku. Eta ondarruentzat da, otaku tipu, bueno, sin más, hori. Eta, baina, bueno, komentatu nahi nun justo, idatzi digutela, Spidermanderrek eta Punky desnatau diote, haien lagunek arrazistak direla bilbotarrekin haien euskaragatik. Ez dakiz zer da, hemen nire ustez, ez dago, Bilboko euskara zein da. Bilboko, ja, eske Bilbon, garai batean egongo zen euskalkia, baina azkenan Bilbo izan denez hainbeste jende nahastu den lekua, ez dago, ez nuke esango Bilboko euskalkia bera existitzen denik. Osa, garai batean egongo zen, eta igual ez dakin nungo baserrietan oraindik hitz egingo da, edo ez dakin nungo familia konkreturen batetan. Baina gaur egun egia Bilbon egon da hainbeste jende Bilbotik ez datorrena, osa, Bilboko hemen noren familia da Bilbokoa, ez dakiz ema generazio lehenagotik. Benia zurea, ez da? Ez da. Ez zurea? Osa, bai, nire ama Bilbon jaio zen, baina nire amaren, osa, atzera egiten baduzu, Ja, ez dakit. jende asko badagoz edo Espainia profundatik etorritako asko, edo Euskal Herritik, herrietatik etorritako asko. Bai hurbileko herrietatik, bai, hori orduan... Eta lehen egon gara komentatzen euskalkiakia euskal film eta telesarietan lekurik baduten, eta Spidermanderrek erantzuen digu, bani ez daki zein puntura arte izan behar duten bikoizketak batuan, lehenengoan grabatzen nengoela det esan nun dut ordez eta ezetz esan zidaten, baina askotan entzun dut arbola edota gura. Eske hori da nik esan dudana, aditzak ez ditu euskara batuak onartzen, baina hitzak bai. Hau da, hitz guztiak sartzen dira euskara batuan, ez dena da euskara, orduan zuri ezin dizut esan zuk erabiltzen duzun hitz hori ez dela euskara. Eta euskara batuan sartzen da, baina aditzekin bai da sortu dutela sistema estandarizatu bat eta hori da erabiltzen dena. Nik uste dut horregaitik dela. Eta berzen, alde batetik zentzua dauka koherentzia bilatzen baduzu hori osoan zehar, nahi baduzu denbora guztien batuan egin, nahazten ez ibiltzeko. Punky barkatu, zure lagunak ez dira rasistak. Dino Punky, nire lagunak ez dira rasistak. Ni agian bai, baina nire lagunak ez. Bueno, en fin. Baina euskara batua gutxi estearen arekin janago, gastal. Bueno, ja superatu dugu, ja jende horri kasurik, uripes, eta jazta. Kontatu nahi nuen anekdota. Bueno, zerbait jago kasu zateko. No, be komentatzeko Spidermanderrek esan digula, euskal udalekuetan euskalkiloko bat egin genuen eta batek saukenak sauk, eta ez saukenak ez sauk esan zuen. Dirudienez, daukanak dauka eta ez daukanak ez dauka zen nahi du. Arrasatekoa edo lan, Hori da, debagoiena. Euskal udalekuetan dago, non? Bueno, egon zenean ez dakit. Non, Spidermander esan non. Eta gero, dino nire aita berdeari orlegi esaten dio, eta nik kopiatzen dio eta asko gustatzen. Goinen egon zara? Joder. Bai? La peor experiencia de mi vida. En serio, nire aizpa ez dago begirale orain. Hostia. Euskalki segregazioa, bizkaitarrak autobusaren atzeko eserlekuetan mesedez. Hastiako bena. Hori kuriosoa da udalekutan bai euskalkiekin gertatzen dena. Osa, adibidez, ezagutzen duzue iparraldeko lagunik dituzue? Beste gureko... Bai, ez que justo aurrekoan ikusi duen gainera. Ez que ezagutzen dudan bakarra eta, bueno, de hecho ez gara lagunak, baina euskal sortzaileen artean daukagula WhatsApp talde bat bere garaian bideodeiak egiten genituen eta Ipar Euskal Herriko pertsona bat zegoen eta behitze egiten zuela hori, bertako euskalkian. Eta zimaz, hori da, eduki dudan interakzio bakarra iparraldeko batekin, euskaraz. Nik justo eski udalekutan gure txandan badago iparraldeko bat, dena den ez da iparralde profundo, Osa, ez da Baxe Nafar edo Zuberoako, ez dakit euskalki... Duela gutxorain korrika dela eta... Nahiko Gipuzkoatik hurbil dago orduan, nahiko terraza. Orain duela gutxi korrika dela eta
bideo bat igo dute AEK-koek, justo iparraldeko eskola, ez dakit eskola batek edo Ume batzuk agertzen direla esaten. Esan ez en plan, hemen be, onabe korrik atortzen da, no seke, baina esaten dute, bertako eskalkian, plan, afrantzesa dut, eta, en plan, jaizo, euskara be, hemendik jetorrik joda, bueno, un poco ruso, no? Guk egiten dugu bezala euskainola, erabiltzen ditugula, graziosoa moduko hitzak, haiek erabiltzen dituzte haienak. Eta oso graziosoa da, euren koletillak entzute, me eta olako bi, kese. Me etorriko naiz, edo, zakitzen gehiago zegoen. Anfet, edo anfuz. Bueno, olakoak. Que por cierto... Anekdota, kontatu nahi nuena. Esan duzunean gura, etorri zait burura, Bilboko jaietan, ezagutu genuen beste panda bat. Guruzu? Guruzu! Esan dugu, bai. Esan. Bat, dita hiru. Guruzu langaragaz! Zer da, hori? Hau, Guruzu gran reserva ere, ez lako anekdota ere. Ez que guru, baina gure entzun duenean konektatu dut. Guruzu egia da, Guruzu langaragaz. Hartatik egitzen du askotan, guruzu langaragaz. Meme modukoa, bai. Zanzi, ezaketula, 5 urte? Bai, badira urtea, 15 urte dukiko baditu. Ezelako gauza, bai. Ezagutu genituen tipo batzuk, eta batek ligatu nahi zuen desesperadamente. Norbaiteken, bai. Eta 18 urte zeuzkan uste gainera, ez dakit nago. Ole pedofilia. Eta 15 edo. Bueno, 3 urte. Bai, Baina, bai, pedofil. Ez dugu gara kontua da, bere lagunek galdetu zigutela zuzenean, guruzu langaragaz. Ba, horrela, da guztian, guruzu langaragaz, Eta hori geratu zitzen, Osa, langarazan tipoaren izan. Igual se abizena. Lo kostatu zaizu, tío, como pa saber. Ez, baina zan egot, guruzuk, bai, eta guruzu da, quieres con no sé quién. Ba, nik uste no zela en plan, guruzu con lengua. En plan... Guruzu langaragaz, bai, txarra, Un poco, ¿no? Guruzu langaragaz. Plan, lío con lengua. Erabilaldugu, bai. Lío con lengua, sin En plan, gainarekin langara, vale, en plan, Es que, biratu naiz, claro. baina langaragaz. Hostia, qué buena, Con lengua, langaragaz. Guruzu langaragaz. Hala. Ba, oso ondo, badaukago espresio berria. Espero dut erabiliko dutela zuen zalek ere, bai. Bai, oraindik hemendik aurrera, danok. Guruzu langaragaz. Erabili, mesedes, En plan, musuan, guruzu langaragaz edo langarabari. Por cierto, 5 minutu ditugu. Bueno, ba, jengo dugu jokoa, eta bai aurrengorako utzi. Vale. Baina joka espres da. Presago. No, espres. Azkar egiten den? Porque, claro, egongo bagara hemen 15 minutu, pues agian... 15 minutu asko da. Bai, porque teorian 5 minutu barru bukatu behar dugu. Eta ezin duzu 15 minutu arbukatu. Venga, ingo dugu. Bai, venga. Asi. Vale. Cambio de tema. Bumba, Pim-pam. joko bat prestatu dute. Haien bien artean. Bai. Ez daki zeri buruzkoa den, behartu naute ona etorri direnean, geratik irtetera dana prestatzeko. Bueno, txarra. Dana prestatu. Bueno, dana Sin más. prestatzeko. Asmatu behar duzu zer den. No, nahi dituko dugu jekoa. Zeintzuk dira aukera? Asmatu behar duzu ja den. Muskulua, ez. Me cago. Sistema muskulu eskeletikoko egitura bat. Pokemon bat. Pokemon bat! Edo Ikeako altzari bat. Altzari bat. Ba, oza, muskulo Pokemon edo Ikea. Bai, botako ditugu... Baina zer dira eraz... Izenak esango ditugu eta zuk asmatu behar duzu zer den. Vale, txatean be parte hartu duzu, Vale, zelan dituko dugu jolasari? Ez daki. Pues... zer da zer, nor da nor. Proposamena, miren betiko maketokide bilakatzea. Crack bat da. Ojo, fan amorratuak dituzu, miren. Amorratuak. Euskalki honena, Arabako euskalkia. Badago, Ante kaso, Markelovic. Ikusi duzuen ze pelikula zen? Oin dela gitxe egon zen pelikula eta horako... Ez, errementari edo hauetako bat Arabako euskalkia. Patxi errementari. Edago eginda, ez, patxi Ja, Bueno, bai,
Igual patxe errementariaren ipuinan oinarritutako bai zein den, De hecho, beldurrezko pelikula dana, beldur pelikula. No, baina, liburuan irakurri dut txikitako liburu, mitiko txikitako, dira de abru bat eta errementaria. Bueno, horren moldaketa badago egina eta erabarrez da. Erakusi mesedez argazkia txateko kirek. Orain sortu dute fantasia pelikula bat, horretan oinarrituta, euskeraz, erabiltzen duten euskera da, Arabako euskalkia izango zen horretan oinarritzen dira. Eta da, Bizkaiaren antza dauka, baina da, Arabak garai batetan zegoen euskalkia, gaur egun ez da, uste ez dela existitzen edo... Ez dela erabiltzen. Gala, Aramaion eta bai egingo dela euskeraz, baina jazta. Hala. No, es que, horan como breve inciso, aste honetan sartu nazela euslegelan, dela como nire ikastetxeko laguntza gelan, eta liburu horiek aurkitu ditut. Eta ya como míticos clásicos de Makillakiski, edo alako liburuak zirela en plan Lamiarena, edo alakoak iziren, super míticos. Horreko oso guapa dauka garbantzuen partea. Demonioari botatzen badizkiozu garbantzuak lurrera, berak ezin duela ekidin, ezin du saiestu garbantzua kontatzen hastea. Orduan, botatzen zen izkion bakoitzen, blokeatzen zenuen deabrua eta azten zen bat, bi, hiru, lau. Liatzen zen izkion eta ja berriro hasi behar zen. Zan apur bat demonioaren edo deabruaren aurkako neurria. Bueno, sin más. Jolasa, ziko gara, ya ez bestela ez dugu. Bai. Vale, beste egun batean izena. Egingo dugu txandaka? Vale. Vale, eta esan ditugunak tatxatu eta hurrengoan behin gehiago. Vale. Ados, hasiko naiz ni? Zendu dezakezu hori ja, bina. Trofast. Trofast! Baina itxoin, gaztelaz, ingelesez dauz muskulen izena, gazteleraz. Nahazte ditut. Eske batzuk esaten dira... Tu, eske Ikeako, Pokemonak igual pizkat, baina... Ez, tampoco. Esta es! Joder, me has puesto los más chungos. Venga, Pokemonekin hartu du parte. Me cago en Trofast. Joder, es que un poco Pokémon, baina... Ukaztu soinurik egiteko klin, bueno, bai. Es que cada Trofast... Y tiene música así como de... Agian da músculo bat, me suena también músculo, en plan como... Músculo trofrásticoa. Trofast músculo. En plan... Ez hagut Pokémon. Pokémon esango duzu? No, músculo. Músculo? Músculo. Ez bata, ez bestea. Ikea! Ikeako, en serio! Ha dicho, ez ikusia, baina gaur daukazu. Hori da. Erakutsi mesedez alba duzu. Gero, behar diko esut argazkena duzue. Editatzerakoan Bai. jartzeko. Qué remedio, venga, va. Venga, etxeko lanak. Bai. Gero, beste bat. Futbolita. Trofas da armairu, justo, bueno, armairu mota bat. Nahiko garestea. Gastrocnemium. Vale, hori bai izan behar dela. Es que da un poco gaixotasun baten izena, no? No músculo, gastro. Gastrocnemium. A ver, Ikeako altzairu baten izena ez dirudi. Pokémon bat, esta es, ¿no? Gastronemium. Esan dugu sistema muskuloeskeletiko. Muskulo edo ezurra, muskulo esan. Aukeratu hor du gainera muskulo de zurra, bale? Eta non dagoen? Bueno, Bai, hori da. Hori bada asmatu non dagoen. Vale, nik uste Uste badut, muskula planida badela. izbidez, baina Ez que ez aukeratu muskuloa dela. Hombre, baina eske ezingo dut inoiz orduan ezingo dut inoiz muskula den aukeratzen. baina, puta idea. Bueno, zuk emango dizugu Vale, nahiz eta esan non muskula. dagoen. Nik uste dut muskula dela. Eta Non dago? tripa aldea, ¿no? Porque Non gastro dago, de esan, non dago. Señalatu gastrocnemium. Esan? Ia ikutzen duzun. Ez da, Vale. Bat, bi eta hiru. Klim, muskulua da, baina da bikia. Bikia. Los gastronemios. Bai, Los gastronemios. Tío, pues gastro de gastroenteritis. Osea, bikiak bakoitzari ez hau ikasi ukimelo nuen. eta batera dira gastronomia. Como dato, dago Pokemon bat deitzen dela Gastrodon. Venga, zeu gutu lain bat. Vale. Que de hecho, ez dakit apuntatu da hori, kare esan zaten izan. Naselcloca. Naselcloca. Está claro, bro. Uste dut muskula bat ez dela. Naselcloca no suena músculo. Naselcloca. Es que Pokémon bat... Es que claro, jarri ditu los Pokémon más raros del mundo. Naselcloca. Naselcloca. Pikachu. Has puesto Pineda. Venga, va, Pokémon. Eta gainera esango dut tipo agua. Bat, bi eta hiru. Ñok. Tío. Edredo y zorroa. Es que los noruegos, tío, se meten unas palabras.
Gaina, Ikea daukat euskara ezak zergatik, eta da dago guztia euskaraz. Baina bai, burko zorro, Zorra. Nola zen Gasterklokak, nola? Naselkloka, hemen dauka. Me caguen. Vale. Bai. Li gehiago. Asmatu dut hau pabiraz. Hau eso, venga. Cremaster. Vale, bai dela Pokémon tipo fuego. Me la juego. Ez dakite baden, Vale, Cremaster. Me encanta. A ver, es que Cremaster da un poco de ignio, ¿no? Suena en plan... De cremar eta master. Hori da. Eta muskulo bat, pues no sé, es que muskulo bat, bai, Cremasterra da un poco besoko muskulo bat, no? Me viene, ez daki zergatik besokoa, baina... Esango dut ja por descarte, porque Pokémon bat tokatu behar du, no? Orduan, esango dut Pokémon bat dala. Pokemona da? Pa, muskulua da. Bai. Eta eskuan dago, besoan. Ez ez asmatu non dagoen. Josu bat, dale Por ahí. Zona pélvica, bai. Zona suelo pélvico. Pues hortik, ¿no? Josu, erabili el comodín de la llamada aurrengoan. Va, venga, va. Es el de los huevos. Vale. Ah, de los huevos. Ah, vale. El que hace que se... Execute. Cremasterra da, gustu daiet, eskrotoa igotzeaz eta jaistea Vaya, sartura. huevos. Ya ves, y este tío... En plan... Vale, urrengoan erabiliko dut comodín de la llamada. Vale, bat No, falta pero da. baldin badakizu ez. Ah, claro. Te pone Pikachu. Ez dut, sí, baina, ez dut uste. Soilik bakarrik falta bat? Pokémon, ez dut, hemen... Vale, bat falta da, ez? Galdera bat soilik? No, gehiagoz dauz, baina, bueno, por... Gehiago prestatu ditugu, baina Josuk esan da. Bueno, a ver, Ah, pues... que va a ser Pokémon. 100%. No, bueno, pues eba dituzu hiru gehiago, no sé. Venga, Venga, hiru hiru gehiago. gehiago, va. Hiru gehiago, venga. Comodín del chat, del público. Oh, venga, comodín del chat, venga, daukat, comodín del chat de... Ja, ez bilatu nik interneten, esango Ez bilatu, vale, ezin Ez trampa. egin tramparik, mesedez. Del chat, eta deia. Vale. Nik daukat bat, cuchilla. esango. Bota. Bai. Atlas. Joder. Super lógico. Eta ez da mendia, Ez da mendi katea. Tu, me acabo de trampa fijo, tío. A ver, ez dut uste Ez da mapa. ez dut uste muskulo bat izatea. Un libro de libros. Malo será, porque Atlas... Pentsatu, el músculo Atlas. A mí me Ez, suena de puta madre. ez, muskulo bat ez. Porque gainera Atlas ez da pintada como antxinako hitz bat. Orduan etorri behar da del latín fijo. Eta... Muskuloen izenak ez datoz latin? Ja, baina dinot, Atlas da como mapa. Orduan, muskulo bati izen hori jartzea ez dut uste. Orduan? Vale. Gero. Ikeako altzairu bat izatea... Es que ha quedado un Atlas de verdad en plan del Ikea. Ha quedado Pokémon bat. Vale, es da un 50-50. Como un 50-50. Otro comodín. Era luego bloke irurogeia. Bat deskartatzea. Bai. Vale. Vale, dableko dut hori. Jokeratuko duzu zer eskartatu? Bakizu zer den, ez? Bai, badakit. Vale. Vale, bat deskartatu. Vale. Posatuz gainera. Ez da Pokémon bat. Vale. Orduan, Ikeako altzairu aukeratuko dut. Zuzena alda? Batzuten. En plan Ilaski Serrano? Intermedio. Es música. Joder, o sea, como Josu, que... tío, loco. Hau da, ezur muñeko... Ezur bat izkarra ezurra. Bai. Baina desberdin Ez da idazten lehenko da. Atlasa, justo Ez dakit egiten duela entzerat edo kontaktua... zeri. Bai. Bizkarre zurreko Bai, aurreko ikusten zurra. dela. Por Del probabilidad. teléfono. Patxi tramposo. Da Por como el probabilidad. garito. A ver, Baina, nori idazten da? Berdin? Bai. Ba, un poco confuso, ¿no? Zu muñeko lehenengoa egiten duena konexión. Bai. Hemen kraneoaren... Hori da. Hau. Mítico. Oinarriarekin. Ba, eto guapo. A ver, La urbildu. articulación atlanto-occipital. Ez dakit ikusten da. Bueno, berdin, hori. Dala, justo ezur occipitalaren azpian. Vale, bueno, pues ez dut, oraindik ez, bueno, bat Asmatu aukeratu dut. duzu? Bat asmatu du gastronomio. Vale. Baina gero ez dute asmatu non dagoen. Ah, ia da. Vale, baina kontatzen dugu, Bueno. Eta beste bat jaioanek. Bueno, Vale, beste bat. Ja 50-50 kendu duzu, ez? Vale. Hori ja. Vale. Coraidon. Coraidon. Un poco
Pokémon. Baina erabiliko dut el comodín de la llamada. Vale. No ditugu. Martín. Pero Martín igual dago ocupado. Ja. Baina, bueno. Zure anaia. Ez da naia gaur ezin du. A ver, haciendo interneten begiratu, Osea, Ez. que no la lío. Ya beratzen duen. Nah, hay cuarto, pero... Pentsu gu hasta una y denbora, media. bakizino, deian. La mítico de tienes 30 segundos. Sí, Martín, hazme caso. Vale. Bai, En no, plan, bat- kaletik, me llevo 1000 euro. Minutu bat bueno, hartzen dionean jarriko dut. Bai, Zenbat emango diogu, eta 10 segundo? bai. Vale. Bai. Ere telefoniko kronometro. Martín, crack. Martín, me estás pillando. Es que me estás aquí en Nordeico. Joder, pues venían Martínez. Segurazo ahí. Dicho, deitu al diote... Kendu, itxuko da, bezenbakia, bestela. Hostia, Por favor. deitu al dio bestela... Tú, es que zure anaia daki de Pokémon, daki de Ikea eta daki de músculos. Ez O sea, dirigaldi. zure anaia es la clave. duela. Eneri txagian... Porque da Pero justo... zure anaia es clave. Es que ni anaia justo orain okupetuta dago. Nor da... Ez hau... Eneri txagian enfermitzen da. Va, pues sabeko dut el comodín del público. Vale. Vale, txatekoa irakurreko dut. Txata. Xata. Pero Ya una seguro- encuesta. Zuriete begiratu badut ez Una duela, encuesta, lio. Errepikatuko dut. Hemen jarri dute Pokémon. Koraidon. Egin una encuesta. Nik be uste duena dela Ulas. Pokémon, egia esan da. Suena bastante Pokémon. Orduan Pokémon esan dute txatetik eta nik be Pokémon esango dut. Tipo agua. Koraidon aukeratuko dugu. Osea, Pokemon aukeratuko dugu, tipo agua. Zuzena alda? Ole txat, eskerrik asko txat! Txata. Baina ez da de tipo agua, Ez da de tipo agua. Ez da de tipo agua. Vale, errepikatu izena meser? Koraidon. Tendría que haber Coraidon, Lander, tipo roca. No. Ez dakit, ba, gorroskia. Coraidon, Pokémon legendario Siniestro. de Pokémon Escarlata. Hau da. Última generación, Paldea. Pokémon siniestro. Hola, ze polit. Ni idea del nuevo, va, ni puta idea del nuevo Pokémon. Sentitzen dut. Azkena, edo metu dugu. Azkena. Va, azkena, venga. Beste bat, bizi hartu diozu. Bai, egia esan da joko ona, Venga, azkena. Zein nahi duzu esan? Azkena eta joan prestatzen abestia. Eta daukazu oraindik komodin de la llamada edo? Bai. No? Te Claro, veo. bai. Es que- Deitu a Lander por WhatsApp. Hostia, me da orain Lander lokartuta gongo da. Ah, bueno, hostia, claro. Edo de fiesta. Lokartuta Está borracho. Fiesta. A Juan Antón. Arkakusori deitu al dion. Venga. No, me es que Arkakuso agian. Bueno, que tampoco una película que... Ya, que un Kung Fu Panda, literal. Venga, azkenengoa. Panda, ponen leyenda. Azkena. Confío. Eskaleno. Vale, hori bai dela zur bat. Quita la música. Eta fijo. Uste, hori gainera ikasi genuen, no? Zer esan duzu? Eskaleno. Eskalen uste dut ikasi genuela zurrak ematean. Tu escalero no es un mineral. Eskaleno. Bez, neukan lehen konkurso musika. Bai, Baina bai, desagertu da. Kupana gainera. Grabatuta pantalla bat beste mugiko batekin, ba. No, baina nik uste dut dela, eta ez dut erabiliko deiaren komodina, porque me suena bien de ezur bat dela. Zuzera alda? Pon 1.000.000 de euros de... Plataforma 1.000.000. ¿Cómo que más o menos? Ez da zerra, baina bada aparatu muskuloeskeletiko estruktura bat. Baina uste dut ikasi dut. Muskulua da. Ikasi dut, ala. Muskuloa da. Non dagoen? Bai. Eskaleno. Hemen goldean. En el ano, claro. Hemen? Hemen goldean. Ez dakit, eskaleno. Hemen daude muskulo eskeletiko asko, que va, no? Hemen dagoz, triceps, biceps y otro par. Eskeletiko asko. Pues hemen. Bai, muskulo eskeletiko Yo esaten sé. Nik da. esango Hemen. nuke, nik uste dut, goratzen dara dagoela hemendik, no? Hemendik. Bai. Zo dago el estonokleo mastoideo. Eta Los escalenos. Bai, hori da. Direla el músculo hiru. de aquí,
Doazela... Sí, eso mismo. Ya está, ótido. Doaz horretatik, Muskulo de hornoetatik Txupetoiaren saietxera, muskuloa. lehenengo eta bigarren saietxera, hemendik. Tío, el De hecho, arna músculo... sartzerakoan, Hemengoa, tío, el hemen mítico. aktibatzen dira. Ez aquí da. Zein, Hemen da chicoa. trapezioa. Yo también te aprecio. Trapezio. Bueno, Azken txaila bat, behitzeko norbaiti. Egiten dugu... es que daukagu ordu erdi barru pelikula. Eta jo margara... Ordu bat barru? Ordu erdi barru. Ah. No, ordu bat barru. Baina eta gero anuntxak Es que deitzeko, nori dituko diot, ez daukala guni. Zure ama. Bro, literalmente... Zure ama... Baina nire ama ditzeme... Podeitu River. Gainera Euskar... Deitu al River. A ver, Hostia, pues Joel Rivera de Claro, Pokémon... deitu Gasparri. venga, esa beste bat, a ver. Venga, miren, zer... Ai, garasi deitu al diot. Deitu. Deitu garasi, moa deitu garasi. Venga, dale. Zer, miren... Jartzen duen. Itxoi, aukeratu behar dugu bat. Vale, esan bat. A ver si coge. Mira, Ah, no sé qué idea esta. también tengo una... Pero zein da Zaila, galdera. miren. Es una galdera, ¿no? Pero zein da galdera. Da igual, la performance. Bai, mire, hori. Tío, lo que no Está te bien, va a coger Micaela, nadie. No te coge nadie, qué locura, ¿eh? El puto Me ha pringar. llamado y la ignora. Miren, ¿dónde kate duzu hori? Ez dakizu zer den? Ez. Lehenitzeko normala da, baina ezak zer den. Pues Edu, bro. Estás que... Juan Antonio. F, chicos. Jo, colega. Los que luego lo van a llamar el cine. ¿Qué quería? Deitu por el talde, a ver si alguien coge o algo. Deitu a Chiringuito Athletic. Garazik ez digortu. Bueno, batxe beharko dugu gorkoa. Bueno, gaza. Eta hurrengoan honekin jarraitu. Vale, joan jarrea bestia, bainat. Bueno, eskerrik asko, horrengoan bai. Zizan desatu. Ez, Zatu zain. asko gustatu zaie. Joan dira, esan dudanean azkenengoa dela esan ido todo el mundo. Osea, ez ari geratu la despedida, oso txarto, baina, bueno, eskerrik asko txatan egon zarien guzti. Gaurkoan txatan nahiko aktibo egon da, Bai, benetan, osea, oso aktibo egon da gaurkoan txata. Eskerrik asko Spidermander, Punky Desnatau, Jefe Gumpan, Markelovitz, El Patxi, Norbait, egon diren guztioi, ez dakit norbait ahaztu zaidan, baina eskerrik asko benetan, Lil Gudari, urrengo astean, berriz ere, espero dugu astean izatea, esatzelatu behar izatea. No, niño, baina. Bai, atxokatu. Alare ezin izten gara. No, gainera justu urrengo ostiralean daukagula, zer. Gainera urrengo ostirala da Prebat Jazz. Urrengo ostirala da Prebat Jazzren kontzertua. Potente. Orduan, eskerrik asko tortxatik, urrengo astean, hemen egongo gara, agian gonbidatu batekin, segurazki ez, no puede ser planificatuta. Baina, segatuko gara zuzen ekartzen. Baina, etorriko da urrengo ostiralean, jaun-andreok! Urrengo ostiralean bat jalemen makiatu irratian, euskaraz hitz egiten egongo da!